Aukera asko daude Donostien eta aparte ikusi da, ez bakarrik Alduzapen eta herrian dagoela sortuak ospatzen da, eta beste auzoetan, auzo desentetan ospatzen da. Adibidez, gu Grosen, ja daramagu 24 urte ospatzen festa hau, eta aurten bereziki, gu beti jaia ospatzen dugu Txofen Parantzan, eta ere bai, denetatik dago 15 postu txistolakoa eta taloenak, ere bai 15 artisaua, ere bai egunean zehar ere bai daude ekintza ezberdinak, bilariak, bertsolariak, dultzaineroak, radio eta buruhandiak, kantautoreak, paiasoak, denetatik eta jende guztientzako. Gero urteetan, azken urteetan kriston indarra hartu du, eta ere bai, komentatzeko beste auzoetan ere bai aukera dago Santo Tomasak ospatzeko. Eta bakarrik eskertzea udaletxeei eta Donostia kulturari horrelako eguna beste auzoetan ospatzeko aukera ematen diguzuek. Eta gonbidatzea ere bai jende guzti etortzea